Eskerrik asko tortzagatik. Joseba borondate txotorri da, jendea biltzearen eta kopurua pixka batzera. Minimus klausus hori betetzaren, ui, nahi hori bai. Carmele, nota altutzeko, nota hona izan dut. Ikastara bat ematen ari gara, egiten ari gara. Carmele ikasle da, Joseba, Daniel, Urtzi, horiek etorri dira beren nota altutzeko. Ikastaroren amaieran. Interesgarria egiten ari garena, ni bintzat asko ikasten ari naiz. Zera, euskararen historia soziala Gasteizen ari gara sei saiotan astrenetan aldaben, eta helburua zen, Primo de Riveraren diktadurazkero, 1950-etik 1975-era, diktadoretik diktadorera, ba hor garai hortan euskaraz Gasteizen egiten den zera hori kontatzea. Azken feinean niri eskuetara etorri zaidan zera baloi bat izan da, batetik bestera, poliki-poliki eta hori xe kontatzen ari gara eta baloian besteri pasatzen gero zuek konta dezazuen Arriola eta Daniel Mercedesen. Zera, baina gara Abdon. Abdon González de Alaiza Azazeta. 1876an Musitun jaioa, 1926an Musitun jaioa. Eta esango du internetek. Marilen Musitun jaio, Musitun hil. Eta gezurra. Egia, baina gezurra, zer ematen du Musitun jaio eta Musitun hil, entenitu liteke, bizi osoa Musitun egin zuela. Eta guztiz, gezurra da hori, Abdonek bizi osoa Marilen egin zuen. Eta hori da behar bada. Interesgarri. Zeran, nola datorren liburua? Bueno, edozen momentuten zerbait esan nahi baduzue, niretzat lagungarri. Bestela, nerbitua jaten dute. Nola datorren liburua, beraz? 2016an hiltzen Izaskun Arrue, azaroaren 10ean. Azaroak 10 zen egun batez. Eta errazena, omenaldia egingo dugu. Hori zen gure erakundeetako buruek esan zutena. Omenaldia, omenaldia. Eta niko geratu nintzen, urte asko lehenago Izaskunek berak esandako gauza bat etorri zaidan burura. Ni ba jendea ojatu zitzaion bezala, azu Arabako lehenengo anderenia zu? Eta berak, bueno, Arabako lehenengo anderenia izan dutzen ez dakit. Bueno, hori duzu meritua o merezimendua da. Hori ez dut nik merezimendua, hemen nien nintzen ona etorri esan ez Gasteizen, Gasteiza etorri, eta ikastola bat irekiko dut, ez, hemen bat zeuden guraso batzuk, guraso haiek nahi zuten, beren umeek euskaraz ikastea, euskaraz jakitea, eta haien ala meritua eta merezimendua, horrela esaten zuen Izaskunek. Ordan, hasi nintzen zera hori gogoan, Izaskun nintzenean eta hasi zirenean omenaldi eta auta beste, ba beste lagun baten bidez, beste lagun horrek bazituen ariak udaletxean eta diputazioan eta zinek handerekin, eta nik esan nik, ba hori partez egia zela, partez arrazoi zutela, baina Izaskunek berak merezimendua gurasoaile ematen ziela, eta gurasoaiek ere behar zutela zerbait. Horren nortara edo hartara iritsi ginez, zera egin nuen presentatu zera bat, proiektu bat edo zerbait. Horren berri emateko edo. Horren, lagun horrek eta bilok zirreboratu genituen horri alde batzik, eta askorik, eta orkestu genuen asmoa. Hortik etorri zen Izaskun Arrueren urratxen atzetik liburua. Eta liburu hortan kontatzen da justu Izaskun Arrueren lehenengo ikastola hori sortu baino lehen Gasteizen batez ere izan ziren mugimenduak euskaren alde. Eta hor kontatzen da besteak beste gerra aurreko
hogeita gerra horreko ikastola, Gasteizko ikastolan historia laburtxo bat, garai hartan ikastola hartako ikasle izandako bi lagun bizirik zeuden, eta haien testimonioak bilduz, eta beste zenbait laguntzarekin, iritsi nintzen garai bat kontatzera. Gerra horrekoa, jabetu nintzen gerra ondoan ere segitzen zuela euskararen mugimenduak, eta izen eta guzti, leku eta guzti, zenbait agiri eta guzti, ordan hori kontatu nuen. Hori kontatu nuen eta aurkeztu nuen, eta aurkeztu bezperan, etorri zaizkidan beste batzuk Orrialde Folio mordo batekin, esanez, ura begiratzeko azterteko Orrialde pila ura, eta ea zer egin zitekeen horrekin. Lehenengo, aurkezpena ingo dugu, eta aurkezpena eta gero, ez, hitz egingo dugu horretaz. Eta eskaini zizkidaten Orrialde pila haien artean, anartz dago hemen, anartz kortxategi da, arraia maestu kalkatea. Anartzek egin zuena, anartzek bildu zuen Abdonen inguruan egon zitekeen guztia, orduan uste genuena zegoen guztia, bildu zituen komiki, txistu komiki guztiak eta mantzi daten zera, kuaderno liburuzka handi bat, horrekin zer egin zitekeen da. Begiratu nuen, iruz pala egunetan, da, bueno, men bada proiektu bat, bide bat egin liteke, ikusi. Arakatu nuen za interneten, arakatu nuen zenbait persona, eta zuen, bueno, ikerketa bat abiatu liteke, eta ikusiko dugu nora heltzen garen. Publikazio bat, baliteke. Eta horrela etorri zen, publikazio hori orain dela hiru bat urte edo, pandemia aurreko udazkenean. Hau gure artean eta bertako langileek ezin zuteko moduan. Nik, anartzen laguntzarekin, liburu hori landu nuen eta denbora eskainiz, batzutan korrika eta beste batzuen presaka, udazkenerako egin genuen. Maketatu zuten. Irailean, nik uste diputazioen esku zegoela. Ustez, beti uste dugu, ba, irailean eman ezkero, Durangorako eta Durango ez baldin bada, ba, Euskararen egunerako edo, kaleratuko dutela. Baina nire esperientzian, diputazioen imprenta beti dago tope. Eta nik diputazioen zaten dako liburutan, beti pasatzen dira epe muga guztiak. Nik ez dutu behar izaten neure burua, neure denbora, baina gero ateratzen dira, irailan emandako hori, ez urrian, ez azaroan, ez euskararen egunean, ez Durangon, ez Olentzerotan, ez errege ondoren, halako egun garrantzi handikoa den, otsailaren 14an ez dakit. Ba, hor galduta ateratzen dira gauza gero. Eta orain zer? Horain zer egiten duzu liburu batekin, otsailean erdian. Eta zer egiten duzu liburu horrekin, zer egiten duzu Abdonekin, pandemia darian. Ba, jatzo, imprintara joan, kaja bat emango didazue favorez, kaja hartu eta etxera eraman. Eta aki, lurperatu. Eta holaxe izan zen pandemia garaian, eta izan pandemia, liburuak etxean, edabideak eduki eske, bal daukazu, ezer badaukazu, baduzu, eta nik despentsa beteta, bai, badaukat, eta gainean neukan denbora, ze jendeak ez zuen deitzen joateko, etortzeko, hitz egiteko zartarako horret, Urra, etxean, primeran, lanerako ondo. Horan publikatu nuen gauza bat testu, bi orrialdeko testu bat berria egunkarian, Abdonen inguruan. Eta horak gertatu zen, justu pandemiak leio bat eskaintzen
hasi zen garaian edo. Eta orduan zer, diputaziotik deika. Ea zertan ari nintzen, hori publikatuta, liburua aurkeztu baino lehen ere. Bueno, honek batak ez du besteak entzen, ez? Gerardo Martoletaren liburuaren izen burua. Batak ez du besteak entzen. Gainera, abdonen gainean hitz egiten nuen, reportaje eder horretan, ba, enuen liburua zertarako aipatzen, berat. Harria bota egin nuen, baina besteri gabe. Eh? Ba, diputazioko zuzendari, hau dena grabatzen nahi dira. Ba, diputazioko zuzendariak deia eta protesta eta aserre. Horan nik zer egin nuen, ba, handi pixka batera beste bat idatzi. Eta berrian beste bi orrialde eder, argitaratu zituzten, justu, uztailean, gero kontatuko duzu, eta mila bederatzen da gizan nahi nola egin sekulako menaldia Abdon González de Aleizari musitu, eta horren inguran kontatu egiten da. Idaztea libre da, eh? Eta gainera ez baduzu, ez erreportajeak ez badu liburua zapaltzen, lehioak, irekita da, eta gainera esan dinon zera zuzendariari, lexuriri esan dinon. Beira, bi orrialde atera dira, bi orrialde oso, arabari buruz, are gehiago musitu aipatuz, eta gero beste bi. Urte osoan, berrian, euskarazko egunkarian, arabari buruz bi orrialde ez ditu izango. Eta esaten zuen behar, zun nola dakizu? Badakit, berri hartzen da lako badakit. Arabari buruz bi orrialde osorik kostatuko zaizu. Behar bada kirora alien bat edo Baskonia da. Behar bada. Bi horri alde ez. Eta urte erdi hartan, lau horri alde atera ziren, araba eta busiturik. Han hartzetze guen atxarre. Dikut nire gori. Horren izan egin nondo, hoxe publika. Hola etorri zen orduan pandemia, badakizu pandemia edo konfinamendurik estuena eta gero leio bat irek izan, eta ingen aurkezpena, musitun, hantzi izan ginen onartz, izan ziren etxekoak, izan zen diputazioa, bo, eta egin genuen. Bi urte pasatu dira, ez da? Eta orain, baina ez dakitzea, kableak, zirkuito laburrak horra biltza. Bilera bat izan genuen diputazioarekin, sortzaileen sindikatua eta hau eta beste gure protestak eta gure kejak. Eta handi pixka batera esan zidaten, hitzaldi bat zor nuela, hitzaldi bat zor, zertaz zor duen dik hitzaldia eta, Abdoni buruz zegin behar dudala. Zorra zor, handi pudu behi, azorra zor da. Horlaxe etorri zen hitzaldi hau, ni guztiz ahaztutan neukana, bidea egin zuen, libura bere bidea etxoa egin du, erreportajeak hor daude, eta horrein itzaldi. Eta hor gatoz. Hau berba. Ups. Zera, Dani? Vale. Abdon González de Aleizaren alfabetoa. Zergatik alfabetoa? Ba, batean eta bestean materiala biltzen nuelako edo ikusi nuelako, baina oso disperso. Sakabana eta guztiz. Batetik Abdon musitukoa zen herri txikia mendialdean herri ederra. Han familia du, etxe bat, idazkuna, hilerrian, bizi guztia Marilen, bizi osoa Marilen egiten, gero amaieran berriz ere etorri izan zen musikura. Batean papermutu bat futbolari buruz, Bilboko Atletiken sukursala Atletico de Madrid sortzen lagun parte hartu zuela Madrilen.
Eusko ikaskuntzaren gutunak, zumardoak, denda batean lan egin zuela, jenderi laguntzen zituela, euskaldunak batzen zituela, ezin kokaturik eta gainera etortzen zitzaizkidan, informazio etortzen zitzaidan, ba, ez dena batera, hemen duzu dena, korpus osoa eta orain antolazazu ez. Orain gauza bat etortzen zitzaidan, gero beste paper mutur bat, eta horrelaxe, ba, ezin buruturik, pentsatu nien, ba, nola eman forma alfabetoa. Alfabetoaren forma eman dion, ba, Bernardo Atxagari azken aspaldi ikasita. Eh? Bernardo, eta xo, iritu zitzaidan, informazio osoa egituratzeko modu bat zela. Horren, liburuan, letrarik letra nabil, horrein mariletik, musitura eta musitutik Eusko Ikaskuntzaren kongresura, eta gero, oso sakabanatua dago eta informazioa ere alaxe ematen da. Horratik beraz, alfabetoa. Eta zer da Abdoni buruz lehenengo jakin nuena? Edo, Enriketan horrek esaten zuena baino gehiagoz. Abdon González de Alaiza, musitu, 1876, 1926ko uztailaren 15a, kazetaria, euskal kulturan txistu, euskarazko lehen komiki aldizkariaren egile ezagun bakarra izateagatik nabarmentzen da. Wikipediatik ari naiz, eh? Okerrak, okerrak, okerrak. Denbora luzez, Marilen bizi izan arren, jaio zen mendialdeko herriskako etxe berean hiltzen. Marilera ikastera joana. Han euskara ikasi eta ekimen publiko batzuen bultzatzailea izan zen. Agrupación de Cultura Vasca, Euskal Kultura Elkartea, Euskal Ikasketen Ordezkaritza, Eusko Ikaskuntzarena, Euskal Unibertsitatearen aldeko lana izan zen bere lehentasuna. Eta Primo de Riveraren diktaduran bertan ere, ikasleak ekitaldi publiko batean biltzeko saiakeran esku hartu zuen. Oso bestelako eremu batean, hiri bereko Atletiko futbol taldearen lehen zuzendaritza taldeetan egon zen. Bertako idazkari izan zen, kide, musitura itzuli, eta bi hilabetez gaixo egon eta gero, hil egin zen. Horra idazten da, historia Wikipedian, kontuz ibili, edo argi. Gero esaten dut, lanak, txistu komikia, argia, Donostia, 1927. Madrildik egin zuen Abdonek, ara ikastera joan dako beste ikasle batzuekin batera. Arkitektura ikasleak. Eta gero esaten zuen, ez da aldizkariaren alerik gorde, baina anartzek dena zuzten. Anartzek dena erakutsi dizkida. Dena jarri zitu nire eskura. Eta gero dira Wikipediak. Bere omenez, musitu jaioterrian badaude González de Alaiza oroitzen duten elementuak. Jaiozen etxean, Madrilgo Eusko ikasbatzak plaka bat jarri zuen 1933an. Frankismoan kendu, Luis zara? Luis? Gero kontatuko digu, ya nos kontarás la historia de la plaka. Frankismoan kendu eta ezkutatu zuen Luisek. Luisek eskutatu zuen. Lehen lastategian eta gero Gasteizen. Herriko hilerrian, Isaac Díaz Ibarrondo, okrastanago, eskultoreak Zuberoakoen moduko hilarri bat egin zuen. Hori da, lehenengo, jakin duena. Habert nora guazen? Musitu. Hemen dizale badakita. Oso ibilbide polita da gozea, Igoroin
ez? Arrolia alakoan. Lehenengo aldiz joan nintzen, ez pentsan nik hau zera behar bezala ezagutzen nuela. Gasteiztik Lizarra lan zartu. Azazeta Igaro. Igaro baino lehen 1937an. Han hil zituzten. 16 lagun. 16 lagunak gogora ekarri. Mendatea jaitsi. Azazeta herria. Birgara goien. Birgara barren. Maestura baino lehen, arraia maestura baino lehen, ezkerretara, Elortzara, Igoroin erreka ondotik, Gurutzean, Zikujano, Arenatza, Ibisate, Sabando, hori ez, ezkerretara. Ezkerretik, Musitura, gora. Gasteiztik 31 kilometro, 31 minutu, nik behintzat. Eta nituen, etxekoak, Atabarretik behindako argazkia, otsaila martxoetan, elurretan. Eta urrutitik, Atabarretik eta kilometro terri, 2 kilometro gango dira. Hortxe, nik enekien, eh? Atabarretik argazkia tera nuena, enekien. Baina aurreratu nintzenean, bai, ikusi nuen. Laburua ikusi nuen. Oh. Hau izan behar dik. Eta arrimatu nintzen. Eta hortxe. Usek ibilizuen ilazkuna. Etxe honetan jaio eta, bueno, jaio, jaio eta hiltzan Alaizatar Aton. Abdon González de Leiza, Eusko Abertzale gurena, Madrideko Eusko ikasbatzak, 1933ko ustailaren 16an, eskainia, okerazko nago. Ederra eta handia, eta galanta, eta garbitua, eta pulitua, eta txukundua. Eta berrietan, berri emaile izan nituen, etxeko ama, Magdalena, eta Jesus, Josu. Eta Jesusek, badu duai bat, paperak gordetzekoa, dena gordetzen du, tala esan zidan. Io guardo todo. Después no sé dónde dejo las cosas, pero io guardo todo. Baina kasu hartan, bazekien, eta karpeta bat ekarri zuen, eta paperak, eta oso paper interesgarria. Hilerria, bertara eraman ninduen Jesusen Josuk, hortxe, badira bizpairu antzekoak, eta hortxe da, abduan gastatua dago, baina gogoan dut ikusten zala, irakurtzen zalak, nekez baldi bada ere, ne, irakurtzen zala, Aton irakurtzen da. Mila zortzien da gita maixei, jaioa. Eta gazterik, zer kontatzen zuten Magdalenak eta Jesusek, Josuk? Ba, gauza zehatzik ez, baina Madrilera joan zela. Hor Madrilera joan zen, zer emigrazio nolako emigrazio izan zen Abdonena, noiz joan zen, zenbat urte zituen? Zergatik etzen etorri Bilbo aldera? Zergatik etzen joan Bartzelonara? Zergatik Sevillara? Zergatik Madrilera? Bi arreba nagusiago zituelako. Elvira eta Juana zerbitzen edo neskame, edo neskato, etxe batean, etxeren batzuetan lanean. Eta akorraten naiz Magdalenak esan zuela Izeko Juanak asko agintzen zuela. Orduan, badiruri ematen du, zela aizpan nagusien eraginez, bultzadaz, joan zela
beti etorkizun hobe baten esperantzan joan zela Abdon Madrilera. Baina ez, unibertsitate ikasketak egitera, ez kazetari, ez erlakorik ez, lanera joan zen. Joan zen, lanera bere bizimodua egitera. Eta bizimodua egin zuen, denda batean, eguzki ateko denda batean, moda denda batean, dendari saltzaile. Edo, dependiente, zera bere lankideek iniz esaten momentin, González! Baina, justu, amorrarazteagatik, ezta, aserrarazteagatik. Esan ez, ya sabemos que es vuestro bizkaitarrismo. Los que sois dependientes queréis ser independientes, eso es. Horla esaten momentin joten, zerari, Abdoni. Orduan, dakiguna da, ez dakigu noiz ailegatu zen zera, noiz ailegatu zen Madrilera, ez du horren konstantziarik, jendeak batean eta bestean lagunen batzuek idatzitakoa nola egin zuen lan eguzki atean, Puerta del Sol horretan, moda denda batean, dendari, saltzaile beraz, eta dakiguna da, lehenbiziko berriak ditugu futbolekoak. Zera... Abdonek parte hartu zuen, parte. Zera. Hiru lau lagun izan ziren lehenengo ideia izan zutenak. Athletic, Bilboko Athletic klubaren sukursala egin zuten Madrilen. Han hainbeste ikasle euskaldun bazela. 1902-1903ko kontuak dira. Ideia, bertako batek esaten, ideia hipodromoan sortu zen. Bizkaia taldeak Bartzelonaren kontra jokatu zuen egunean. 1902ko maiatzaren 15ean. Arratsalde hartan, Kastellanatik barrena gentozela, Ignacio Cortázar, Adolfo Astoreka, Abdon de Alaiza eta Laurok, esaten du Fernando Bezalak, lehenengo hipodromoan eta gero bidean eta elkarte Basko Navarroan euskal futbol ekipoa sortzeko asmoa izan genuen. Baina orduan asmoa bai, ideia bai, hitz egin bai, etzen ezer egin. Baina ideia hor eta ideia egosi egintzen, gorpuztu joan zen. Handik urte betera beste futbol partida bat. Athletic Club eta Madrid Futbol Club. Bilbotarrek irabazi zuten 3-2. Eta orduan, orduan eta pozikago, orduan eta arroago, orduan eta lainez handiago, euskaldun hauek, eta orduan bai. Partida hori Athletic Madrid Futbol Club hori jokatu zen, apirilaren 8an, 1903an, urrengo egunean, zuzendaritza taldea osatu zuten. Athletic Club sortzeko Madrilen. Eta hor ziren tartean, Abdon zen. Besteak beste, deitura hauek ageri dira. Abetxuko, Usabiaga, Larrinaga, Nardiz, Goiri, Allende, Atxa, Gortazar, Arantzibia, Ribero, Astoreka, Zarraoa, eta Alaiza. Zuzendaritzako kide izan zen, eta idazkari, 1903an, 1907an ere zuzendaritzako kide eta idazkari, eta 1914an ere zuzendaritzako kide zen. Gero, okor ez banago, zera atletiko, Bilboko Athletic, Madrilekoa, edo Madrileko Bilboko Athletic, Madrildu zenean, honek utzi egin zuen. Alaizak ez zuen hor segi. Gehiago.
Hori da orduan berri bat, 1903, 1904, 1907, 1914, Abdon Mabilen futbol taldean, taldearen inguruan, eta sortzaileetakoa. Honetaz idazten ari nintzela, ez dakit zer, Roman Berriozabal idatzi nion. Roman Berriozabalek asko daki gauza guetaz. Eta nik uste zerbait esan zidala Abdonen gainean edo ni galdetu nio imeia behintzat. Zer dakizu Abdon González de Leizari buruz edo auskalo zer galdetu nion, baina Abdon zen nire jakingaia eta nire helburua. Eta horrela esaten du. Horrela bidali zidan imeia. 1908ko urtarrilaren lehenengoan berarizko ekitaldia egin zen Gasteizko batzokian. Erregearen ataria bi. Batzoki hori Gasteizko eta Araba osoko lehen batzokia 1907ko urriaren 13an inauguratu zen. Urtarrilaren leheneko ekitaldi horretan Ramon Maria Leniz jeltzale bizkaitarrak hitzaldia egin zuen. Esandakoak ez ziren bertan begirale lanetan, txibato lanetan alegia, zegoen gobernadore zibilaren ordezkariaren gogokoak izan. Eta hainbat ohar egin zizkion hizlariari, eso no. Baina honek, baina hizlariak aurrera egin zuen bere azalpenean. Independentzia eta Euskadi eta dena ez. Ondorioz, orain ez bezala, ondorioz, ordezkariak eten egin zuen hitzaldia. Estilo fuera, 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 se acabó. Une horretan, 11 oihu entzun zen aretoan. Zer entzun zen? Gora Euskari, gora Euskari, gora, gora. Gehiago eta gehiago, zer egin behar duzua. Poliziak hizlaria Leniz atxilotu egin zuen. Biharamunean hainbat jeltzalek hartu behar izan zuen epaitegiko bidea. Horietako batzuk, Gasteizen bizi zen Luis Aranagoiri tarteko kartzelara eraman zituzten. Luis Aranagoiri ere, barrura. Kartzelatzearen berri jakin bezain laster, 11 protesta eta elkartasun mezu izan ziren. Elkartasun mezu, horiek ere balio dut eta. Horien artean, hainbat postatxartel. Hortxe postatxoetela. Eta gero akurri batzekoa. Esaterako, Romanek esaten du, Sabino Arana Fundazioan 11 postatxartel gortetzen dira. Horiek toki desberdinetan bizi ziren jeltzaleek Luis Arana Goiriri eta gainerako atxilotuei bidalitakoak. Batzuk euskaraz daude, beste batzuk gaztelaniaz. Euskara. Agurtzen zaituet, bihotz bihotzet, eta gura dizuet lehen bailen azkatasuna jadestia urten deizuen zubentzat egin iztan etxe horretatik. Luis de Arana Goiri, kartzel de Vitoria. Horain bezala xe. Romanek segitzen du. Nik ez dut Abdonek Luis Aranari bidalitako postatxartel hori ikusterik izan. Ez dago Sabino Arana Fundazioan gordetzen direnen artean. Hala ere, eskerrak, 1934ko berri idatzi batek dio kartzelan jasotako posta txartelen artean bazela bat Alaitzatar Atonek sinatutakoa. Alaitzatar Aton. Kartzela agintariek edo poliziek 11 alegin egin omen zuten Madrilen bizi zen Alaitzatar Aton hori nortzen argitzeko asmotan. Ez zuten arrakastarik izan. Alaitzatar hori, Alaitzatar Aton, Madrileko hori ez zuten aurkitu. Agintarien ikerketek aurrera jaizu. Orduan 1900 eta 1908 gaude. Eta gero beste aipu bat bada
Abdonek Marilen izan zuen lagun handi batena, Ramon Bikuñarena. Eta Ramon Bikuñak horrela idatzi zuen. Alaizak dirua eskotatzeko ohitura zuen arpidetza txartelak antolatzeko, arpidetza txartelak eta arpidetza abertzaleak antolatzeko. Behin, Gasteizen, Danbolin gizagaixo batek izandako gora behera baliatu zuen dirua biltzeko. Alkateak kargugabetu egin zuen Danbolin jole hori euskal pieza bat jotzeagatik. Eta Alaizak, elkarte Basko-Nabarroko kafean, frontoian eta unibertsitatean diru franko bildu zuen. Eta denak erabiltzeko gogoz eta abildadez, neurriaren araberako telegrama bidali zion egileari, gehiegikeriaren egileari, Gasteizko alkateari. Testua eta gero, bere protesta eta gero, kalibre lodiko makina bat adjetiboz ilustratua, bere izendeiturak euskera zuzenean idatzi eta sinatu zuen, Alaizatar Aton. Horla sinatu zuen behin baino gehiagotan. Ta telegrama helbidera heldu zen, eta Vitoriako alkate jaunak urak eta suak hartu zuen, eta sinatzailearen kontrako kereila aurkeztu zuen, irain larrien gatik. Auska hori idatzi zuen, ez duguta hori, telegrama hori horren berri dit. Zegokion erregua bidali zuen telegramaren bidaltzailearen kontra jarduteko. Madrilen polizia zoratzeko zorian ibili zen. Ezin izan zuten jakin nortzen Tarraton jauna. Tarraton jauna. Ezin izan zuten jakin. Horlaxe ageri zen izena zitazio zedulan. Eta jakina, inork ez zuen ezagutzen. Baina denok ezagutzen genuen. Eta horrela, esaten du, euskaldunen arteko anaitasunak salbatu zuen Abdon Alaiza. Holaxe. Gehiago. Aurrera. Mila bederatzireun eta hogeira hurbiltzen ari gara. Mila bederatzireun da hemezortzian sortu zen Eusko Ikaskuntza, mil handik urte betera Euskaltzaindia. Ordurako euskarazko aldizkariak zin kuntala ziren, pila bat, mordoxka. Eusko Ikaskuntza etzen sortu bakarrik boletin bat publikatzeko, baizik eta oraindik orain Eusko Ikaskuntzako presidente izana den Jose Maria Muñoak esan didanez, estatu kontseilu bat izan nahi zuen, bokazio handi bat zuen, hor bildu zen intelektualitatea, tartean Gasteizko apraizanak, ez, Angel eta Odon. Eusko Ikaskuntzaren ordezkari ez, baina langile finena Marilen Abdo. Eta froga dira, 20ko hamarkadan sortuzkero, bidali zituen karta mordoa Eusko Ikaskuntzaren idazkaritzara Donostiara. Behin eta berriz Abdon ari da, Abdon dendaria, langilea, unibertsitate ikasketarik ez, intelektuala ez, baina langilea, abertzalea, euskaltzalea, eta segi. Eta esaten du, dirigir, esaten du Angela Price, dirigir, que nosotros estamos esperando ser dirigidos. Baina, eskuza bat. Orban, eta gero beste atzuk ere gauzara esango dut, ezta? Baina, Eusko Ikaskuntzaren bastioia zen, harria, Marilen, musituko hau. Hor dugu zera, garai hartan, hainbeste aldizkarirekin batera, ez Euskal Herrian bakarrik,
leku guztietan. Bartzelonan esate baterako, hainbeste aldizkarien artean, lau komiki aldizkari sortu ziren. Batak izena zuen Domingin, besteak izena zuen TVO, hori bai ez? Besteak zuen izena Charlotte, eta laguarrenak izena zuen Pulgarzitu. Eta orduan, ba, Euskal Herrian, 1919an sortuta zegoen, Kaputxino sortuta zuten Zeruko Argia, eta 1921an Donostian Argia, beste zenbait lagunek. Eta Argian, Donostiako Argian, 1923an, horrela idatzi zuen Gregorio Mujikak. Zenbat eta zenbat neska mutiko ez dituzu beren eskuetan TVO eta Pulgarzito eta beste horrelako ingitxoekin ikusten, beste horrelako aldizkariekin ikusten. Ba, orain daño, erdal ingitxoak ibili dituzten bezala, aurrera umeentzako euskal ingitxo polit bat izango dutela jakiteak, nork postuko ez du. Euskararentzat aurrerapen handi-handia ez dute da umeak beren zaletasun bizinetako batean bitartez euskal zaletzea? Hauxe da ba, aita Kaputxinoak darabilten asmoa, Iruñeko Zeruko Argiako. Ta pozpozik zorion duaz, erbesteko ingirik politeno baino politagoa izatea opa diogu umeentzako euskal ingitxoari. Zeruko Argian zenbait komiki horrealde atean zituzten, baina laster Argiak berak hartu zuen lekukoa, benetako aldizkari bat egin zuen. Eta lehenbizi hasi ziren txisturen txokoa izeneko bat ateratzen. Eta laster benetako aldizkari bat. Hasi ziren lantzatzen, lantzamenduan, ez? Guztiok txistulari, eta hori beti Gregorio Mujika da. Umientzako aldizkari errez, polit, alai honetzaz, zenbat aldiz aritu ote gara berriketan. Behar beharrezkoa dela uste izan dugu beti. Nolakoa izan beharko lukenen argi ikusten genuen. Hainbeste orrialde. Hemen santuak, hemen ipuinak, hemen izkirimiriak, txokuen asmaketak. Hala ere ez genuen egiten, zer dalata? Argiak berak ere lana pranko ematen digulako. Bulu lana eta txampon lana, esaten du Mujika. Abdo, Madrildarak. Madrildik dei bat etorri zaigu ordea? Madrildik etorri zaigu deia. Han bizi diran arkitekto euskaldun gazte batzuek, eta han bertan arkitekto ikaskizunetan dabiltzan euskaldu jaio batzuek, irrintzi zorrotza bota digute. Eta esan digute. Argia egiten dezutenoak, gauzak ondo egiten badakizute. Euskal Herriko neska eta mutiltxoentzat aldizkingi, atsegin bat, zer dalata ez duzute egiten. Euskararen alde egin liteken lanik ederrena hoxe izango litzateke. Aurrak atsegin duaz euskalduntzea, azer lan eder eta txalogarria, zer dalata lan honi ez diozute egiten. Guk lagunduko dizutegu. Mariletik. Bai, bai gizona, laguntza hori egiazkoa dela adierazteko, aldizkin gi berriaren lau zenbaki egiteko aina gai bidali digute Mariletik. Santu politak, ederki baino ederkiago eginak, ipuintxo parreragileak, izkirimiriak, haiek guztiak ikusitakoan bene-benetan postu ginean, eta buruan generabilen asmoa aurrera ematea erabaki genuen. Haupa, laster jaioko dan txistu pozgarria, baina, eta dirua? Txistu gu nahi bezalakoa jaio eta azidedin, 2000 arpidedun behar omen dira. Guztiok arpidedun, zuek ere bai. Guztiok txistu zale, guztiok txistulari, 2000 baita bostere. Esan bai, baina ez dituen lortu ez da. Arpide dunik etzen etorri, baina txistu etorri zan. Argiak
Madriletik bidalitako eredua erreproduzitu zuen. Eta itxura hori zuen, azalean ekarri zuen, eta hori izango zen gutxuera da, txistu komikia. Baina, lantzamentua bai, ekainean argitaratzeko zorian. Uztailean ere bai. Abuztuan ere bai. Etzen etortzen. Zergatik ez da portxistu. Madrileko arkitektura ikasle horiek agindu digute, bada torrela. Zer gertatu da? Badakizu zer gertatu zen? Abuton dutzen. Txistu, Eusko Ikaskuntza, Euskaltzaletasunaren, Abertzaletasunaren, Madrilen zegoen figurarik handiena, langileri finena hiltzen. Horatik atzeratu zen. Eta Obabakoaken badago ipuina plagiatzeko metodoa, ba, odolkiak ordainetan, ez da? Bazen behin Madrilen, Euskal Herriko enpresa batentzat lan egiten zuen Abdon Alaiza izeneko bat. Egun batez goizaldetik Alaiza eguzki atera abiatu zen erosketak egitera. Baina goizura etzen beste goizar bezalako izan. Goizartan heriotza ikusi zuen eguzki atean Abdon Alaizak. Eta heriotzak keinu egin zion. Izututa, Alaiza Juana arrebaren gana joan zen. Arreba, Juana, esan zion. Agur, trena hartu eta banoa. Gaur gauerako Madril honetatik urruti egon nahiko nuke. Gaur gauerako musitu, herritu, herri apartatu hartan egon nahiko nuke. Baina zergatik egin nahi duzu ihes? Eguzkiatean heriotza ikusi dudalako, eta amenazuzko keinu bat egin didalako. Juana, arreba, unkitu egin zitzaion eta besarkada amutsu bat eman zion. Eta Abdon abiatu egin zen, gauean musitun egongo zelako esperantzatan. Egun hartako arratsaldean Abdonen arreba Juana hura ere eguzki atera joan zen. Eta goizean Abdonek bezala Juanak ere heriotza ikusi zuen han. Heriotza, esan zion Juanak beraren gana, berari zuzendu. Zergatik egin diozu amenazuzko keinua nire nebari? Amenazuzko keinu bat? Erantzun zion heriotzak. Ez, ez da amenazuzko keinua izan. Harridurazkoa izan da. Harritu egin naiz, ura hemen ikusita, hain urruti musitutik, ze gaur gauean musitun hartu behar dut zuren eba. Bagdadeko morroiaren, ez da? Eta zertanik? Inori saltza, euskal saltza guztietako burruntzalia zen Abdon Madrilen. Eusko Ikaskuntz, Euskarazko Eskolak, Txistu, ikasleen imana, Euskal Herritik Madrilera joaten ziren guztien hartzaile, bideratzaile, laguntzaile, ostatua berguzu, hemen duzu, jatekoak han, zer nahi bera zen foko. Beraren gana joaten zen pelotariak eta pelotaritzenak, ikasleak eta medikuntzakoak eta ingenieritzakoak. Beraren gana. Inori ezer esan gabe, etorri zen,
Matiletik musitura. Esaten dute bi hilabete egin zituela eta bi hilabetera hiltzela. Pentsatzen dugu, gaixorik, horretzela. Mila bederatzen da hogeita seiko uztailaren 15an hil zen Abdon Musitun. Eta uztailaren hogeita bostetik abuztuaren lehenera bitarte Gasteizen Eusko Ikaskuntzak laugarren kongresua egin zuen. Eta garai horretan, egun horietan, Heraldo Alavesen Odona Praizek. Una nota triste, gaztelaniaz. Una nota triste. Abdon de Alaiza. Euskarara ekarri du. Eusko Ikaskuntzaren Gasteizko Kongresuko giroak, herrialdeko leku batzuetatik eta besteetatik etorritako parte hartzaileen artean sortu duen poza, ilundu egin du albiste triste batek. Hau da, euskaldun baten heriotzak. Arabar eredugarri batenak, Abdon González de Alaiza azazetarenak. Abdon de Alaiza etzen jakintsua, etzen aberatsa, baina ongi merezia zuen Eusko Ikaskuntzako biltzarkideek bera oroitzea. Arabako mendialdea izeneko eskualde latzean jaio zen. Bizitzaren premiek Madrilera eraman zuten, artean gazterik, eta han zintzo eta betilanean, etorkizuna ereitearekin batera, eusko tertulietako gizonik ezagunena izatera iritsi zen. Hainbat gazte belaunaldik, ikasle, artista, pilotari, gizon beti adoretsua izan genuen Abdon, urrutiko herrialdea oroitarazten zizkiguten ekitaldi eta erakundeen faktotuma. Ikasle askoren artean bat gehiago ematen zuen, xaloa espirituz, zimela gorputzez, xaharra esaten genion, eta zenbat txantxa horren kontura, gure begietara, odonari da, gure begietara xaharra baitzen. Naiz eta heldu arora, heldu berria izan. Eta orain aldiz, orduz lehenagokoa iruditzen zaigu haren heriotza. Bera genuen eragilea, gai noble guztien inguruan, kultura, artea, kirolak, berak antolatzen gintuen. Naiz eta arrazoi profesionalek horretaratuta, Alaiza oroz gain ekintzailea eta praktikoa izan, bere ardura idealistak goreneko eginkizun espiritualez kezkatzera bultzatu zuen eta are haietan laguntzera. Argatik zen, aldi berean, batzuen eta besteen konfiantzazko gizona, industrialariena eta intelektualena, politikariena eta erlijiosoena. Eta ez zen bakarrik laguntzailea, bere ekimenari eta konstantziari esker inprimatu eta zabaldu ziren Arabako nekazaritza lurretan kartila foralaren milaka ale, bere arkatzak ilustraturik. Eusko Ikaskuntza sortu zen ezkero Alaizaren izena ia boletin guztietan ageri zen. Hori ikusi ahal izan du. Uste dut etzela elkarte honetarako berak bezain beste bazkide lortu zituen beste inor. Gudari ezezagunaren omenaldia merezi du, euskal kulturaren soldaduarena. Prestutasuna, ekintza paregabea eta berezko buruargitasuna beste ondasun iketzuela, iparraldeko etxe ezagun bateko ordezkari izatera heldu zen Madrilen. Bilbao banketxearen goian zeukan bulegoan, briketak, biorregaia, suapizteko biorregaia, liburuak, marrazkiak, eskutitzak, nekazaritza aldizkariak,
ikusten genituen, baina hori baino gehiago, Abdonen lan profesionalaren ondoan bere ideala ikusten genuen. Azkenik, hiltzeraino zauritua, bere jaioterri musitura joan jo zuen duela astebete, eta antxe datza bakean hainbeste maite izan zuen lur honen erraietan. Odonek esaten du, astebete lanago. Beste iturri batzutan, irakurtzen da, bi hilabete eman zituela musitu. Eta lasaten da. Musitura itzuli eta bi hilabetez gaixo egon eta gero hiltzela Abdon. Bere lagunek, txistu komikiaren proiektuari aurre egiteko Alaiza saria jarri zuten martxan 1986ko urrian. Txistu komikia Abdon hil eta hurrengo urtean hasi zen publikatzen. 12 ale atera ziren. Txistuen lehen zenbakia. Hogeita zazpian, hogeita seian hiltzen Abdon, hogeita zazpian ateratzen, hasi zen ateratzen txistu, mabi ale atera eta gehiago zen atera. Eragilea faltatzen. Diktadura garaia zen. Baina bede lagunek ez zuten ahaztu. Bede lagunek ez zuten ahaztu. Eta 1983an, hil eta 7 urtera, Madrileko lagunek, Madrilen ezagutu zutenek, omenaldia baina, hoi ez bezalakoa egin zioten musitu. Musitu ikusi dugu, herri txiki txikia da. Jendea bitu. Jendea bildu zen. Nire zera, ikusi duzu nire power gaitasuna. Hor neukan zera 1983ko zera Euskadi egunkariko kronika. Oso kronika una. Zati batzuk irakurriko izkiptot. Trena montatu zuten Gaztetik lamin horiara. Eta lamin horiatik gora oinez abilatu ziren. Egun berean, Urretxun, omenaldia egin zitzaion egin zioten Iparragirreri. Baina, abertzaleen plana nagusia, musitura. Irujo, Landaburu, Ziaurriz, eta Marileko lagunak. Eta Madrileko lagunen ordezkariak. Musitu plana nagusia. Hori ere gaur ez bezala bai. Orduan, trena, la minoria daño, la minoriatik gora oinez, musitura. Han, ongietorria, Abdonen anaia gaztenak Domizianok, ikusi duzu lehen zera, hilerria ez da, Isaak Diaz Ibarrondok egindako hilerria, hilerrira joan ziren, bueno, barkatu, meza, hilerria, etxe aurrera, etxe aurrean idazkuna, baster batan aliatzen da,
Hori, idazkuna. Eta, jarria. Orban, bata erakutsi, idazkuna estalgabetu, esan dut. Doroteo Ziaurriz, Gipuzkoa, Manuel Irujo, Nafarroa, Ramon de Vicuña, Bizkaia, Landaburu, Araba. Eta nahi luzatuko. Marrileko Eusko Ikasbatzaren izenean Ramon Galartza. Mario Galartza barkatu. Abdon González de Alaizak bizian egindakoen artean dira Madrilen bizi ziren euskaldun guztiak batzea. Haiek euskal pizkundearen bidean jartzea. Euskal pizkunde horretan ikasle multzoa nabarmentzea. Ikasleekin saiatu baitzen gehien bat Abdon. Bere lanaren ondorioz elkarte bat osatu zen. Euskal Kultura Elkartea. Eusko Kultura Elkartea garai hartan. Gure elkarte horrek haren Abdonen heriotzaren zazpigarren urteurrenean, eskeronez eta maitasunez omenaldi hauxe egiten dio Abdon jaiotzen eta hiltzen ikusi zuen herrian. Euskal Herriaren pizkunde lana gure kultura autoktonaren zabalkunde eta azkundari guztiz bat lotuta dagoela ongi konturaturik, lan handia egin zuen euskal kultura garatzera bideratutako aldizkari, egunkari eta organoak bere lagunen artean zabaltzen eta banatzen. Lan horren ondorioz, Eusko Ikaskuntzak Madrilen zituen bazkide kopurua hazi egin zen eta horrelaxe sortu zen gero Eusko Ikaskuntzaren ordezkaritza Madrilen. Berak sartu zuen argi astekaria Madrilen. Berak egin zuen lan aktibo txisto astekaria argitaratzeko. Beste zenbait gauza. Hau. Diktatura militarraren kontra Primo de Riveraren garaian digara. Abdonek izan zuen jarrera ere aipatu nahi dugu. Abdonek gizonki jokatu zuen inoren izaera nobleari dagokion modura. Eusko Unibertsitatea eskatzeko, garai tragiko, diktadura, hartako agintarien jokabide lotsagarriari buru eginez. Asko izan ziren deituak, baina gutxi aldiz bertara zirenak, eta Abdonen gogoa etzen beraz gertaeren arlora heldu. Abdonek deitu zuen protesta bat Euskal Unibertsitatearen alde Primo de Riveraren diktadura garaian Madrilen. Asko izan ziren deituak, gutxi bertaratuak. Bera joan, baina? Besterik ez. Hitz egin zuten Madrileko ordezkari Eusko Ikaskuntza, Eusko Ikasle Batzako Mario Galartzak, Ziaurrizek, Irujok, baina nire ustez honena Bikuña jaunaren da, eta zati bat irakurriko dizuet, hor bukatuko dut. Bikuña, Ramon Bikuña, Madrilen izan zuen adiskide. Eta nola politikari izan, ez? Enpresari hori bai, Ramon Bikuña. Adiskide eta aberkideok. Andre eta gizon guztioi ari natzaizue. Oraintxe bertan, unkituta bene-benetan, nire ahotik hitz egin nahi dutelako, baina bihotzean nahasten zaizkidalako maitasun sakona, bizi baten idealak, odola eta arraza. Lehenengo, gure lagun zenduaren senidei zuzentzen atzaie, baita Abdonen garai bateko lagunei ere, Alaiza honekin batera Madrileko zirkulu sakratua osatu genuen noi. Berriro elkartu gaitu Abdonek, ez ordea sasoi batean bezala bere sehaskaren eta hilobiaren lekuan baizik. Euskadiko leku ederronetan jaio zirenei eta azkenik, zailtasunak arren gure aberriaren toki guztietatik onaino hilondoko omenaldi honetara etorri zareten noi.
Abdonen ama lur honetara, lur Virginia, horrela irauteko kontaktu eta kutsarura modernotik libre harro egon liteke. Egia handia da. Baita errepiderik eta kaminorik ez izan dare, horrela arrazaren santutegi hobe bat izan ahal izateko eta santutegi horren barruan Abdon de Alaiza izeneko euskaldun gorenaren hondakinen gordailu sakratua. La, zera? Idazkuna estalgabetu zen, plaka estalgabetu zen. Aguraingo txistulariek Agur Jaunak jo zuten. Euskal himnoa kantatu zuten, baina ez da bitu. Bueno, zera, esko abendaren edesertia, seguru. Zekero, Irujo Jaunak esan zuen, Iparragirreren omenez eta Urretxun bardo ibiltariaren memoria ohoratzen ari zirenekin bat eginez, eta lotura sentimentala eginez, Gernikakoa kantatuko zutela. Eta halaxe egin zuten, bertaratu ziren, guztiek, gero bazkaria, kontu gehiago, Abdun hori. Reportajearen zera bukaeratxoan, hiru esbastika. Eta hori 33an, eta 36an, diktadura. Franco generala, matxinada, errebolta, hiru urteko gerra, heriotza, kartzela, zigorra, errepresioa, zabalkuntza, erbesteratzeak, Musitun, Abdonen etxeko idazkuna kendu zuten, badazpada gerora, eta etxeko horman fatxadan ageri ziren zenbait armarri ezabarazi, baina oraindik ere antzematen da. Magdalenak esaten du, ahi abia. Eta begiratu eta ikusten da markak eta nola duen kenduta. Eta blaxi hartu. Gure egunetara arte. Biba, Abdon! Ni badakit galderarik ez duzuela. No tienen, Luis, no tienen ninguna pregunta. Así que te voy a preguntar yo a ti. Cuéntanos la historia de la placa, por favor. 33, sí. Sí. El día del homenaje. Así. Etxekoa da, Luis Jakina. Abdon de Alaizaren etxekoa. Hermano de mi abuelo, Abdon. Y a raíz de la guerra, de esto, la arrancaron de la pared, claro, porque fíjate a dónde hubiera ido a parar. Ella y algún otro por detrás también. La placa, la fundición, y algún otro a otro. Entonces la arrancaron y la escondieron en el pajar. Y ahora, mi madre ya me había dicho dónde estaba, más o menos. Y en el año 62, pues yo fui a Musitu y dije, esto va a llevar mal fin, va a llevar esto. Pensando que algún día alguien esto y se lo llevaría o la echarían a... El caso es que entonces estaba en el tren en Vasco Navarro y le pusimos un saco alrededor a la placa, ya la sacamos de la jaca. Le pusimos un saco alrededor y se veían solamente las cuatro paticas que estaban metidas. Y en el camino, en el trayecto, en el primer tren de la mañana, eso, ir un sábado y el domingo a Vitoria con ella. Y en el primer tren de la mañana, llegar a Vitoria y llevarla y esconderla en casa de mis padres. Bueno, el caso es que en el camino, en el trayecto, pues uno que no era de él, y esto, joder, pues ¿qué llevas ahí? Pues una barrilla para hacer chuletas. Se veían las cuatro paticas, ¿no sabes? Yo la llevaba en la cabeza, desde Musitu hasta la estación de la Minoria. Claro, la cabeza pesaba. Total, que cuando ya esto se hace paso, esto lo llevamos, ya está en su sitio. ¿Qué es la historia de la placa? Sí. Hoxe da bat, zera,
zerbait galdetu nahi duzu, ba, ba galdetu, eta bestela, gero, imeia idatzi, edo WhatsAppa, nahi duzuena. Hori zezan, gutxora berazera Abdon, eta gaur, oraindik gauzak idazten ari nintzen, eta hau zera, ahaztu zait gauza bat esatea. Zera lehenen biziko aldiz joan nintzenean musitura, familien etxera, erakutsi zidaten Wikipedian ez dago Abdonen argazkirik. Eta esan zidaten, agertu zela argazki bat, argazki hori agertu zela, futboleko liburu batean alegia Atletiken historia kontatzen duen liburuan agertzen zela argazki bat. Argazki hori agertzen zen. Ez orrialde hori, argazki, ez da zela. Hoxe. Eta gogo esaten duen, baina zer egiten du argazki horrein liburu, futboleko liburua. Eta gainera kreditoa jartzen zuen, DFB, uste dut. DFB, eta Bizkaiko liburua, Diputazio Foral de Bilbao. Ez, Diputazio Foral de Bizkaia, ez? Horren joan nintzen Diputaziora, eta behiratu nuen, eta galdetu nuen. Ez zuten, argazki hori, baina hemen jartzen du Diputazio Foral de Bizkaia, edo de Bilbao. Eta, zena saltzen argazki hori, ahi ba. Hortan, futboleko liburu horretan, argazkien kredituak gaizki jarrita zegoen, edo zer. Edo trampa egin da, futbol. Horrezin, ui? Zer misterio. Eta horrelaxe egon ginen hilabete batzuetan. Eta hilabete horietan, liburu argitaratu zen. Eta liburu argitaratuta gero, anartzek, anartzen ipaino jaioa da, jaioagoa da, Euskadi, aldizkariaren zerean, eta guzti zen horretako da, Abdonen argazkia. Ordan, futboleko liburu horretan, Josu Turuzetak ez du liburu txaka, Josu Turuzetak hemen dikartu zuen, baina iturriak ezki jarri zuen. Hori da, oraingoz, Abdonen argazki bakarra. Eta ala ere, Euskadi egunkarien azalean. Ni hiltzen nahi zenean ere azalean jarriko dute berrian. Baina ez hain handi. Zorren? Gartele eskerrik asko. Beraz, baina liburu argitaratu eta gero, oraindik ere historia gehiago hartzen dira, gehiago irakurtzen duzu, batizek, gaur ari nintzen Ramon de Vicuñaren Euskari, egunkariaz, begiratzen, eta gauza bera esaten du, denborak pasa eta gero jabetuko garela zertuk egin zituen Abdone. Bueno, fenomeno bat, Abdon zen, fenomeno bat, ez dago beste itzik. Ozen mendik.